Ondo, Profesor Lima gaude, hasingo gea. Egun guztioi. Gaurko agerraldia etortzeagatik mila esker. Aurkeztuko ditut demaian gaudenak, alde batek Aintzane Berbide, bide azpigitaratutako diputatua, eta gurekin dago baita ere Jon Luki, Urretxuko alkatea, eta Javier Zubizarreta Azkoitiko alkatea. Dagoeneko badakizue, Azkoitia Urretxu arteko errepide horren inguruan azken berrien irakurketa egingo dugu elkarrekin, berri positiboak, berri onak dira, eta horregatik gaurkoan agerraldi hau egitea erabaki dugu. Gure partetik behintzat esan beharra daukagu azken urteetan, azken hamarkadatan egon dela alde batetik Urola garaia eta Urola erdiko bi bailaren arteko komunikazioa egiten duen errepide honen inguruan errebindikazio bat oso intensoa, oso bizia bi bailare horietan, eta neurri handi batean gure partetik behintzat hartu genuen legealdi honetan hasieran konpromisoa, kudeaketa planean ja agertzen zen azpiegitura importante bezala, eta esatazeko baita ere Gipuzkoan horrela entidade hontako inbertsio eta errepide baten proiektu, azkenekotako proiektu importanteetako bat dugula. Dakizuen bezala ja abian da Mutriku eta Deba arteko errepidea, eta hau izango litzateke pixkat azkena, ja entidade horretarakoa. Beraz, gure konpromisoa izan zen hori martxan jarriko genuen legaldi honetan, eta gaurkoan esan dezakegu pozez hitza bete dugula eta martxan jartzen dugula gaurtik aurrera errepide horren ejekuzioa edo berrikuntzaren ejekuzioa. Esan dezakegu errepide hori ezagutzen dugun guztiok argi daukagu orografia oso zaileko gunean dijoala errepidea, eta aldi berean gainera nola pisu industrial eta ekonomiko handia daukaten bi bailara lotzen dituenez, ibilgailu asko dabiltzala, 3.300 bataz bestean egunero, eta horietatik 10% baino gehiago kamioiak. Beraz, horrek berak egiten du, zaildu, astunago egiten du trafikoa, eta arriskutsuagoa baita ere neurri handi batean. Bi bailara horiek Urola garaia eta Urola erdia komunikatze ditu, eta neurri handi batean Urola erdiko populazioarentzako oso garrantzitsua da, besteak beste Zumarragako ospitalera iristeko bide bakarra delako, bide nagusia delako, eta orduan horrek baita ere efektu kualitatibo oso importante bat eskaintzen dio errepide honi. Eta reibindikazioa arlo horretan enfokatzen zen neurri handi batean, baina ez horretan bakarrik, hain zuzen ere, adibidez bailara baten bizi bestean lanpostua daukan personak egunero jundatorri behar dutenentzako, astuna delako eta neurri handi baten baita ere arriskutsua delako, une honetan dagoen bezala errepide hau. Beraz, guk uste dugu erosoago egingo duela egiten duen aktuazio horrek, eta seguruago egingo duela errepide hori. Eta aurrekontua guztira 45,5 milioi eurokoa izango da, hori da egiten duen aurrikuspena, beraz ikuste duzen bezala kopurua oso importantea da, eta erabaki duguna da 3 fase diferentetan egitea tramoa, eta gaurkoan egiten dugun aurkezpena batipat, gero Aintzane sartuko da xehetasunetan, eta ikusiko dugu nola definitzen dugun baita ere ibilbidea eta evoluzio guztiarena. Nola nare gu ikusten duguna da, gaurkoan irudikatzen direla bi mugimendu paraleloan. Bata da, Aizpurutxoko trabesian proiektua egin da daukagu, eta aurreikusten dugu hurrengo hilabetetan urte hasieran esleipen fasean sartzen garela eta ejekuzioa hasiko dela datorren urteko bigarren 6 hilabetekoan. Hori izango litzateke Aizpurutxoko trabesiaren ibilbidea, beraz hori ja lantzatzen dugu ja hemendik aurrera, eta gero izango litzateke Aizpurutxotik Urretxurako bidean lehenengo fasea izen hartzen duen hori proiektua egin eta desjabetzak eta danak prest utzi, hurrengo legealdian ja lizitazioa eta ejekuzioa has dadin. Guretzako lehenengoa importantea da, ikuspegi simbolikotik, bigarrengoa ejekuzioen ikuspegitik giltzarria da. Ja fase bat edukitzea prest
ejekuzioa martxan jartzeko, guretzako hori lehenengoa bezain importantea da. Beraz, guk dioguna da, hemendik aurrela ja fas obra hori martxan jartzen dela, Aizpurutxoakoari ematen diogu importantzia une honetan segurtasun ikuspegitik bertan bizi direnentzako eta han dagoen trafikoa eta dauzkaten estutasuna han ibiltzeko eta batipat oinezkoentzako eta arrisku puntu importantea delako, hor kualitatiboki importantzia ematen diogu, baina horrekin batera lehenengo fase horretan ja proiektu edukitzea eta dara prest edukitzea guretzako baita ere funtsezkoa da. Nik gero gaurko komunikazioan eskartuko nuke baita ere alkateek geruen balorazio egitea, baina guretzako baita ere importantea da aintzanek berak xehetasunak aipatzea ze fase dauden eta obra honen dimensioa behar den bezala aipatzea. Desde el punto de vista de la obra que vamos a presentar o que presentamos hoy, hablamos de la puesta en marcha de una infraestructura, precisamente la renovación de la GI 631 entre Urretxu y Azkoiti, que desde el punto de vista de las poblaciones de las dos comarcas va a significar un avance muy importante en seguridad y en comodidad. No podemos olvidar que desde la perspectiva económica son dos comarcas industriales que tienen un flujo constante de más de 3.300 vehículos diarios, más del 10% de los mismos son camiones, por lo tanto, desde el punto de vista de la seguridad, de la fluidez en el tráfico, hoy en día tenemos una infraestructura absolutamente obsoleta y esta renovación del conjunto de la carretera va a significar un cambio muy importante en la calidad de vida de la gente de las dos comarcas. Yo creo que eso sería lo más importante, sin olvidar que los habitantes y las habitantes de la comarca de Urola-Erdía acceden también al hospital de Zumárraga mediante esta carretera, con lo cual la reivindicación histórica que ha venido desarrollándose durante estos últimos años e incluso diría de décadas en Azkoitia y Urretxu fundamentalmente, pero yo diría que en las dos comarcas pues ya va a tener una puesta en marcha efectiva mediante un movimiento doble, que sería la actuación en Aizpurutxo, por un lado, y por otro lado también ya la puesta en marcha del proyecto, de toda la preparación de los terrenos también, para que se pueda acometer la obra durante la próxima legislatura. Digamos, de la primera fase, de las tres que pondrían en marcha el conjunto de la obra, una obra que tendría un monto total de aproximadamente 45 millones de euros, como decía, en tres fases. La disponibilidad técnica y económica pues alumbrará ya el decalaje de las fases que se puedan hacer, pero en todo caso nosotros teníamos un gran interés en cumplir la palabra dada a la ciudadanía, tanto en la obra de Azpurutxo como en la puesta en marcha de la primera fase en todo lo que en tramitación administrativa requiera. Ese sería, para mí por lo menos, el fondo de la comunicación de hoy, el hecho de que nosotros hemos cumplido la palabra dada y ponemos en marcha una infraestructura que es muy importante para las dos comarcas. Hortik aurrera Aintzanen. Bai, egun on guztioi, eskerrik asko hona etortzeagatik. Diputatu nagusiak esan duen bezala, erabakia izan da 3 fasetan egitea obra hau, alde batetik diru kopurua oso handia delako eta kapazitate hori ez daukagu dena batera egiteko 45 milioi eta erdi, baina beste alde batetik bai azpimarratu nahi dut, trastadu komplikatua dauka, orografia komplikatuan gaude, alde batean ibaia dago, beste aldean mendia eta beste estruktura batzuk daude, eta honek esan nahi du, komplikatua izango dela ejekuzioa, errepide honen ejekuzioa. Zergatik ez daukagulako beste errepide alternatiborik hau izteko. Obrak, beraz, trafiko irekiarekin egin behar dira. Hori oso kontuz egin beharreko gauza da, eta ezin da dana batera egin, afekzioa izugarri izango litzake trafikoarentzat, erabiltzaileentzat. Orduan 3 fasetan banatzen da, lehenengo fasearekin hasiko gara eta ikusiko dugu nola planteatzen ditugun obrak, trafiko irekiarekin eta erabiltzaileek ere, nolabait ez izateko hainbesteko karga ere, ezta? Beraz, erabaki hartuta egin deguna izan da, lehenengo zatia Aizpurutxokoa oraintxe erakutsiko dizuet, orain gaur egun
Aizpurutxon gertatzen dana da, errepide estua daukagu, errepide estua da, eta gainera, oinezkoentzako ez dago espaloirik eta ez dago ibilbiderik. Gaur egun plataforma errepidea bera konpartitzen dute bai oinezkoek eta bai ibilgailuek. Orduan hor segurtasun falta ikaragarria dago eta hori konponduko dugu lehenengo. Lehenengo fasearen lehenengo aktuazioa hauxe izango da. Beraz, hemen ikusiko dezute 3 faseak esplikatuko dizuet pixka bat obra guztia nola izango dan. 3 tramo izango dira, esan bezala, 3 tramo hietan egingo duguna da aurreratzeko erraiak atera. Tramo bakoitzean izango dira aurreratzeko errai bat, eta horrek esan nahi du, bi zentzuetan, horrek esan nahi du segurtasuna emango diola erabiltzaileari. Hau da, gaur egun kami baten atzetik jun behar balin baduzu Zumarragako ospitalera, honen proiektu guzti honen ondoren, erabiltzaileak izango du lasaitasun hori, ez? Badaki, hemendik metro batzutara aurreratzea badaukala, segurtasun batekin, gaur ez daukana, gaur egun ez daukana. Orduan, horretaz gain, 3 tramoietan aurreratzeko erreiak ateratzeaz gain, hobekuntza batzuk aurreikusten ditugu, aipatutako Aizpurutxoko hobekuntza, eta baita ere Urretxuko sarreran hobekuntza egingo dugu, errepideko sarreraren hobekuntza. Eta 8 bihurgune hobetuko dira, hau da, kurba batzuk baita ere leundu egingo dira, 8 bihurgune horiek hobetu egingo dira. Horiek izango dira beraz proiektu osoaren nundinorakoa, hobekuntzak orokorrean. Beraz, gaur egungo egoera, hauxe da, ikuste duzue, hauxe, Azkoitia ezkerrean eta Urretxu alderantziz, Azkoitia eskubian eta Urretxu ezkerrean, eta Aizpurutxoko obra, oin ikusiko dezute, hemen gorriz, oinezkoentzako pasabidea, hor momentu batean baserri bat daukagu errepide ondoan, eta hemen txen ikusten duzue zubi bat, pasarela bat, ibai gainetik egingo dugu pasarela bat, oinezkoek jarraitzeko. Errepideak ez dulako eta hor dauden etxeek ez dutelako ematen nahiko zabalkuntza, eta hor zubi gainetik egingo da zubi bat, ibai gainetik egingo da zubi bat. Hau izango da lehenengo aktuazioa, lehenengo fasearen lehenengo aktuazioa, Aizpurutxokoa. Hau da, oinezkoak hemen ikusten dezute pasabidea, gorriz dagoen hortatik aterako da oinezkoentzako pasabide guztia eta zubia. Hori izango da lehenengo aktuazioa. Eta honekin ja plataforma berdinean ez dire ibiliko oinezkoak eta ibilgailuak. Baizik eta bakoitzak bere segurtasuna bermatuko du honen ondorioz. Hau izango da esan bezala lehenengo fasea, eta hemen ikusiko duzue argiago barkatu, bai. Gaur egun horrela dago, Aizpurutxoko eremu hau, eta ikusten duzu hor oinezkoentzako pasabidea nola ateratzen den hemen, eta hemen ikusiko duzue nola hemen beste eremuan, bestearen jarrepena da oinezkoen pasabidea eta zubia ezkerretara. Horrela, nik uste dut mereziko duela eta gaina nabarmena izango dela inguru hortako biztanle guztientzako. Beraz, fase hau urtarrilean ja informazio publikoan jarriko dugu, urtarrilean bertan, eta proiektua oraintxe bukatuta daukagu, hor tramitazioak eta martxan jartzen ditugu agentziarekin eta bar, eta datorren urtean ja hasi eta bukatzeko aurreikuspena daukagu. Gero, bigarren zatian, hauxe ikusten dezute gaur egungo errepidea, satelitetik ikusita, eta orain plano orokorrontan ikusten dezute hor mendiari kentzen dizkiogula, zabaldu egingo dugu errepidea tramo batzuetan, eta gero ikusiko dugu gerturago, eta hemen bihurgune bat ere kurba bat desente hobetzen dugu, eta Azkoitira bitartean hobekuntza eta errail horiek aterako ditugu.
hemen ikusiko duzu gertuago, hau gaur egungo errepidea, eta hobekuntza egiten denean, kurba horien hobekuntzak eta hirugarren erreiak, hemen pixka bat, ez dakit ondo ikusiko duzuten. Hementxe, gaur egun horrela dago errepidea, eta adibidez hau da adibidetako bat, ikusten duzute zabaldu egiten dela errepidea, hor eskoilera hori dagoen lekura, hori zabaldu egiten da, mendiari jango diogu, hor, eta hirugarren erreia, aurreratzeko erreia ateratzen dugu. Hau izango dugu, olako aktuazio bat egingo dugu 3 tramotan. Beraz, urtarrilean martxan jartzen dugu ja informazio publikoa, tramitazioa Aizpurutxoko obrarena, eta obra bera datorren urtean egiteko moduan izango gara. Eta baita ere, lehenengo fase honetan, lehenengo 3 tramo esan dugu direla. 3 tramo aurreratzeko errei horiek eta hobekuntzak egiteko. Bigarren tramotik hasiko gara, hau da, Aizpurutxutik Urretxura dijoan tramotik hasiko gara, hobekuntza handiena horrek suposatzen diolako errepideari. Eta tramo horren informazio publikoa eta tramitazioa ere urtarrilean jarriko dugu martxan. Proiektua bukatuta dago eta urtarrilean jarriko dugu martxan. Honen ejekuzioa ez da datorren urtean hasiko, urrengo legealdiran izango da hasiera, baina ja dana prestutziko da, tramitazio guztia desjabetzapenak ordainduta, eta hori ja aurreikusita dago 2019ko aurrekontuetan, eta hori hala egingo dugu. Eta nik bai esan nahiko nuke luzea izan dela lana, ze hasi ginen 2015-2016an alternatiben proiektu bat egiten, ez? Lehenengo aukerak, ze aukera genituen proiektua planteatzeko. Alternatiba horiek aztertu genituen, lan luzea izan zen, udalekin ere kontrastatu, eta gero alternatiba horiek azterketa hori egin ondoren 2017-2018 ja egin ditugu proiektuak. Alde batetik, tramo horren ejekuzio proiektua, diputatu nagusiak esan duen bezala, ja eginda dago, eta tramitazioa desjabetzapenak egiten direnean hasteko moduan uzten dugu hori, eta beste alde batetik Aizpurutxokoa. Beraz, labur bilduz, nik esango nuke, bai esan beharra daukat, Aizpurutxoko lan horiek, ejekuzio horrek, ia 400.000 euro, 450.000 euro kostea izango dute, eta lehenengo fase horrek 10 milioitako kostua izango du. Proiektu garestia da, 45 milioi erdikoa, eta lehenengo faseak 10 milioitako aurrekontua izango du. Kontutan hartuz, Deba Mutrikuk 12 milioitako aurrekontua daukala, honek entidade asko handiagoa dauka bere osotasunean eta faseka egin beharko dugu, esandako 2 arrazoiengatik. Por decir que este proyecto se ha trabajado desde el principio de la legislatura. Primero hicimos un estudio de alternativas y de ahí ya hemos tomado las decisiones de cómo plantear la obra, teniendo en cuenta que es una obra de difícil ejecución, sobre todo porque es una obra que hay que hacerla con el tráfico abierto. No hay otra alternativa vial, hay que hacerlo con tráfico abierto. Por lo tanto, se plantea en fases y tenemos que ir poco a poco. Primero, la primera fase va a ser el inicio con Aizpurutxo de unos 350.000 euros y continuaremos con el segundo tramo, que es el que más va a beneficiar a los usuarios. Empezaremos por ese tramo por esa razón. Ese segundo tramo tiene un coste de 10 millones y yo creo que va a ser en 2019, ya tomamos la decisión de ponerlo en información pública para dejar toda la tramitación ya preparada para empezar con ese primer tramo de ejecución. El proyecto de Aizpurutxo se licitará durante el 2019 y se ejecutará en 2019. Eta, besterik gabe, nik ja hitza emango diet 2 alkateei, eta gero ja galdera antzunak. Javier Zubizarreta, Azkoitiako alkatea, zuria da hitza.
Eguerdi on guztioi, diputatu nagusi jauna, azpiegituretako diputatu Andrea, da Horretxuko alkatea. Aspaldiko ilusio bat, lan asko indeko ilusio bat, eta gaur diputatu nagusiak esan duen bezala, albiste honak, pozgarriak. Ez naiz hasiko baloratzen ze suposatzen horrek guretzako, errepikatzen ibiliko nitzeka, bai diputatu nagusiak, eta baita azpiegiturako diputatuak esan du, ze beharrezkoa den hori, bai segurtasunen mailen, danontzako, gidariantzat, oinezkoentzako, baita ere hitz egin du, ze koste izangoan eta bar, eta niri ustet tokatzen zaitzela da, azpimarratzie 2015-etik asko landu izan deulau alkarrekin, post ondioa dauketela, gaur gobidapena izan detanin aurkezpen hau iteko, prentzaurreko honako etortzeko, eta hasiera bat ikusten baldin badeu, horko arazo dena konpontzeko, eskertu, horraino ailau edalako, eta ber juteien epetan betetzen, gelditzein tramo poliki-poliki, ja martxa bat hartzen guenin bukaera arte ailatzean. Decía que, igual que ha dicho el diputado general, hoy hay buenas noticias y que no iba a seguir subrayando la importancia que tiene esto para todos los habitantes del Valle en cuestión de seguridad, para todos, sino que me hace mucha ilusión, me hace mucha alegría porque hemos trabajado en esto codo a codo y pensamos que ya parece que se ve o se vislumbra un poquito de luz de cara a que esa ilusión que hemos mantenido durante tantos años, a veces con más intensidad, otras veces con menos, pues parece que otra vez vuelve a cobrar brillo, y una presentación como la que estamos haciendo en la actualidad, pues yo creo que es también una muestra de compromiso por los que en este tema tienen la última palabra. Entonces, se ha transmitido la necesidad, me acuerdo, la anécdota que tuve con Markel, que todavía no era diputado, por mayo del 2015, en el que hicimos la ruta a Corucho, y me dijo, no me insistas más en todos los problemas que tienes aquí porque los he vivido. No estaba montado, pero nos tocó una caravana de camiones que ya sobraban argumentos para decirle al futuro diputado general que teníamos ahí un problema muy gordo y que necesitábamos que se le echase un vistazo. Pues nada más deciros que muy contentos por las noticias, a ver si se cumplen las previsiones, a ver si no nos fallan los temas económicos, y con mucha paciencia que habrá que tener, debido a que no hay alternativas con esta carretera mientras esté en obras, pidiendo a todos mucha paciencia. Termino mis palabras pues de nuevo agradeciéndoles por haberme invitado a esta rueda de prensa y confiando que esta vez va a ser la buena, como se suele decir, y dentro de algunos años, porque para eso se necesitan algunos años, nuestra ilusión se vea convertida en realidad, cosa que lo agradeceremos de corazón. Eskerrik asko. Horretxuko alkate jauna, Jon Luki. Eskerrik asko guardian guztioi ere, eta zuei noski, mailan gauden guztioi. Nik ere ez dut berriz ere esango, baina saietuko naiz gutxitan esaten behintzat hiru ideia, bale. Bat, eskerrak ematearena, baina mai gainen jartzen detena da lehen diputatu nagusiak Markelek aipatu den gauza bat, eta nik uste hemen 60 gehala, 40 gehala, ez dakit, gestore publikoak Markelek esan du hitza eman gendun eta bete dugu. Nik behintzat niri dagokidan zentzu hortan, eta hiri ertain tamainako baten alkatena izen neurri hortan nik baloratzen dut. Behintzat, gure eskaerak eta bai da egia zaharrak direla, oso zaharra, ondo ezagutzen ditut gaina. Bueno, honi eutxi diozutelako. Beste gauz bati ere garrantzia ematen diot zeren eta oreka bat ere ikusten dut, eta gure kasuan, Horretxuren kasuan, nabarmen ikusten da. Alde batetik, gure herriaren alde batera begiratuz ikusten dugu horretat la kapazidad edo G632 hori, ja, datorren urten bukatu dan bat, egiten, hor kilometroa bat azbeste izango da 20 milioi euro olako astakeri bat, ingur, bai, desjabetzapenekin eta proiektukin da dena sartuta asko oso garestia. Eta hemen,
ikusten dut, 55 milioi, baina hau ere egokitzen da gure egoerara. Javierrek eta zuek esaten ez duen modun, hor dagoen errepidea, eta hori konpontzea da helburu, ezta? Eta horri ere eutsi diozue. Eta hirugarrena ere, pixkat gurekin kontatzea, ezta? Orain askotan hitz egiten dugu parte hartze dela, ez dela, eta nahi dugu parte hartu bai, baina irizpide tekniko batekin nik bai ikusten diote honi zeintzu asko. Eta gaina lotzen gaitu ere, rede alta kapazidad horretaz aparte gure eskualde desberdinei, eta ez da bakarrik ospitala, lehen Urolako atrena zegoen Javier, orain honi ematen dio neurri batetan buelta, bere baitan, ez da. Orduan zetzu horretan, eskerrak eman, ni Javier baino baikorragoa naiz, ikusita gauzak nola daren benetan esaten zute egingo dela. Asmatuko dute urte baten edo beste baten, baina lasai egingo da. Eta zentzu hortan, ni ere oso pozik, benetan oso pozik. Decía que, reitero un poco el agradecimiento, pero es que hay que darlo. Estas cosas hay que hacerlas cuando hay que hacerlas. Pongo un poco el valor del hecho de cumplir lo que se dice, que es una cosa que no sé si pasa muy habitualmente, pero en este caso ha pasado y yo creo que hay que subrayar. Por otro lado, la sensación que tengo como alcalde de Urretxu, que es un pueblo donde por un lado estamos viendo el encaje ya la parte final de la red de alta capacidad de Guipúzcoa, la rotonda de Guipúzcoa, por lo menos uno de sus ejes que nos conecta entre comillas con el mundo, con un caminito viejo, seguramente de 13 kilómetros, que nos une con otro mundo, ¿no? Un mundo más cercano, pero que es el del día a día, el de ir a trabajar, el de ir al hospital, y que le ha llegado la hora de un arreglo serio, ¿no? Creo que estamos contentos los dos. Yo a Javier casi le conocí con este tema al principio de la legislatura. Gruñíamos más que otra cosa los dos, pero yo creo que hemos buscado un puntito de equilibrio y la verdad es que es un mensaje que llevaremos de alguna manera a los que nos han aguantado estos años, pues con el mayor de los placeres, ¿no? Y luego también es verdad que será una obra que generará molestias, pero benditas molestias, en definitiva. Orduan, berriz ere, eskerrak eman, eta da neurri batetan horrela jarritu aintzane. Eskerrik asko. Bueno, hemendik aurrera ya, galderak edo, si tenéis alguna pregunta, galderen bat bale moduko zute. Errepidea, Urretxutik Azkoitira, errepide guztia 13 kilometro dira, obra ez da hori izango. 12 eta zeozer, ez da iristen 13, bai, gutxi gora bera, bai. No hay plazos, porque por las razones que he comentado antes, ¿no? Es una obra muy complicada, aparte de que hay que tener una capacidad de inversión importante, que esta obra cuesta más que la autovía de descarga, tenemos que tenerlo en cuenta. Por eso hay que plantearla por fases, por una parte por la capacidad económica, que tampoco sabemos exactamente en la siguiente legislatura cómo irá, pero nosotros tenemos la obligación de empezar y de dejar los proyectos acabados, que eso es lo que hemos hecho. Y por otra parte también he explicado que la ejecución de la obra es muy complicada. Tenemos que ir viendo, primero vamos a ir con la primera fase, ir viendo cómo es la ejecución de la obra, qué molestias trae, ocasiona. Y yo creo que es una obra de ir poco a poco, ir haciendo una fase, mirar, aprender de esa fase y seguir planteando las demás fases. No tenemos un horizonte exacto de terminación porque tampoco está en estos momentos en nuestras manos, ¿eh? Beste ez dago galderarik, eskerrik asko.